Ba, ez da bat erraza izan guretzat. Astean zehar ondo prestatu gara, baina gero bat batean beroketan gauzak ez zaizkigu guztiz ondo atera, ez gara sartu goki partidura eta gero adibidez hainbeste faktore, kanpoko faktore asko izan ditugu eguraldia edo arbitroajea eta dana eta erori gara trampan horretan gehiegi pentsatzen eta ez partiduan eta egin genezakenean. Así que hori izan da dana. Asko kostatu zaizuela bere zuen zelaitik irtetzea gaur. Bai, baina batez ere zen gure indisiplinagatik, egiten ginditu falta gehiegi edo baloia genuenean, igual heltzen ginen zelai erdira eta erortzen zaigu baloia aurrera. Disiplina eta abanak izan dira arrazoiak gure zelaian egoteko, partido osoan gure zelaian egotarena. Bueno, erak ere defentsan oso ondo, ez da? Ondo, nahi ondo gondira, bai. Eta, beno, nola dago taldea orain? Ba, imaginatu dezakezu, ez da bat erraza. Baina, bueno, nik taldea elkarrekin ikusten dut, ez dago inongo araz, euren artean ez dago inongo arazorik, gustoko dut elkarrekin egotea, eta hori lortuko dugu, seguro. Orain Gabonetan elkartuko gara, entrenatuko dugu, ondo pasatuko dugu, afari emat, oso egingo dugu, eta hemendik gora. Ba, dudarik gabe, gogorra da egoera, ez da? Bai, ez da bat ere erosoa inorentzat, baina, bueno. Horrelako egora batek jokalariak asko hobetuko dituz. Hainbeste alditan hanka sartzea eta hobetu behar dut, entrenatuko dute hobeto eta eskertuko dute. Oso gazteak gira eta eskarmentu hona da esperientzia eta lortuko dugu, hurrengo partidu.